Bueno, ni beti esaten dut ikerketa egitea arbola batetan igotzea bezala dela, ez? Zuhazten zara zerbaiten bila, fruitu baten bila ero arbolan gora, eta, bueno, urbilago zauden heinean, ba, usten dituzu azpian, ba, adar batzuk, ba, igual beste fruitu oso erakargarri batzuk dituztenak, ez? Baina zuk hango ura zenuen jok puntuan, orduan, ba, arazoaz, ez? Baina, adarrak jeisten hasten zarenean, ba, akordatzen zara, ba, bazter utzi dituzun adar horietaz, ez? Ta orduan, ba, lezo horrela, igotako arbola askotan bazter utzitako adar bat zen, ez? Adar batetan zegoen frutu bat, ez? Noiz koska egin, ba, aspalditi pentsatzen nuena. Eta irakurketetan, jendeak aipatutako ahozko oroitzapenetan, askotan agertu zitzaidan bere izena, baina beti oso modu txikian, ez? Orrialde bateko oinohar batean edo anekdota batekin, eta beti hala ere gauza harrigarriak ziren, eta beti pentsatzen nuen, bueno, hemen badago benetan historio bat noizbait heldu behar dio dana. Eta hola, ba ez dakit, 2016-an edo 2015-an izango zen, pixka bat gehiago bilatzen jarri nintzala, ez? Ja beti kontatzen dut, ba, adibidez, asko atentzioa deitzen zidan gauzetako bat, ez, liburuetan azpimarratuta, zela, Jon Juaristik berak ere El bucle melancólico hitz egiten zuela lez hori buruz, eta liburu osoan segurazki ongi ateatzen zen abertzale bakarra zela, ez. Eta orduan, bueno, pentsatu nuen, ba, tipo honek badauka zerbait, ez. Eta horrela ari tiraka, bueno, Martin Ugaldek egin zion biografia txoa irakurri nuen, iruditu zitzaidan, ba, ni behintzat ez ninduen ase, ez, segurazki prudente egia zen, gerrako kontuekin bukatzen zen, eta orduan, ba, ustut liburuan bertan irakurri nuela, ba, elkarrizketa batzuk egin zizkiola Martinek, eta orduan hasi nintzen elkarrizketa horien bila. Eta hola, azkenean, bueno, ba, jakin nuen nun zeuden, posible izan nuen haien familiaren baimena haiek entzuteko, eta hortik esaten dut beti, ba, elkarrizketak entzun nituen momentutik bertatik ja ez neukan inolako dudarik, ba, hor pelikula zegoela eta egin behar nuela, ba, bueno, albezain harin, ez.